Bueno, sufritutako partidu bat ez, lehenengo zatia parekatuagoa egon da, gol oso on bat sartu dugu, eta gero hortik aurrera asko kostatu zaigu gora ailegatzea, ez? Ondo defenditu dugu, sufritu dugu, eurak aukera pare bat izan dituzte oso argiak eta berdinketaren arriskuarekin, eta bueno, horrelako zelaietan ere sufritzen jakin behar da eta defenditzen, ez? Aurretik jartzen zarenean, baina ez da bat ere partidu erreza izan. Bai, eurak bi partidu bakarrik galdu dituzte, hemen urte guztian, eta oso talde indartsoa da, ez? Pasadan urtean gurekin egon ziren orgoian bukaerara arte igotzeko, eta, bueno, uste oso garaipen garrantzitsua dela, oso pozik, taldeak egin duen lanarekin, genituen arazoekin, egaletan, eta, bueno, behitu taldea aurrera ateratzen da, baina gaur egia da, kostatu zaigula, arerio oso ona geneukalako aurrean, ez? Bai, hori tokatzen zen gaurkoan, ze aurretik jarri garenean kostatu zaigu gero gora ailegatzea, ez? Baina defentsa lanean danak egin dute oso lan ona, eta bueno, hori tokatzen zen gaurkoan, eta bueno, 3 puntu oso garrantzitsu, zelai zailenetariko baten, ez? Bai, ez da erreza, ez? Ez da erreza, etxetik kanpo ere uste hartu dugula dinamika oso ona, oso sendo gaude, eta horrek ere aldea egiten du, ez? Golik ez enkajatzea, eta bueno, horrek oso gol ona egin dugu, eta gero hortik aurrera tokatu zaigu defentsa lanean aritzea, eta momentu batzutan sufritu dugu, logikoa den zelai honetan, ez?